Grabatzen ari garen unean gaueko 12 eta 2 minutu diren honetan, Realak eta Alabesek gaur Anoetan jokatu duten Santander Ligako 19. jardunaldiko norgehiagokaren analisi egingo dugu. Norgehiagoka banako emaitzarekin amaitu da, beraz berdinketarekin eta bi taldeek honen bestez beste puntu bana eskuratu dute. Halere, gogoratuko dugu aurreko jardunaldian batetik Realak Kadizen aurka berdindu egin zuela Karrantzan, aldiz Alabesek galdu egin zuen azken atxean Real Madriden aurka norgehiagoka gogoangarri horretan, non Luis García Plazak benetan sutan amaitu zuen, baina literalki hor ikusten den irudi batean hortxe ikusten da Luis García Plaza haserre aulkian eserita, baina gorri eginda, eta benetan kolpe gogorra jaso zuten egun hartan babazorroek, eta gaur 3 puntuen bila urte berriaren ostean gose horrekin bertaratu dira Realearenara eta Anoetara barkatu. Eta bi taldeak bi amaikako hauekin zela iratu dira. Realaren aldetik Alex Remiro atepean, protagonista izan da Remiro, gerora aipatuko dugu hori. Traore izan da eskuine galetik, Tierney ezkerre galetik, atzealdearen erdialdean Zubeldia eta Lenorman, pixka bat aurreratuago Euskarri moduan Zubimendi, zelai erdian Merino eta Brais Mendez, eta goian Oiarzabal ezkerretik, Kubo eskuinetik eta Andre Silva goian. Aldiz, Alabes, Siberarekin atera da atepean, Gorosabel eskuine galetik, Javi López ezkerre galetik, Rafa Marin eta Tenaglia izan dira atzealdearen erdialdean, Antonio Blancok eta Ander Gebarak osatu dute Euskarri bikoitza, erdipuntan Jon Guridi izan da, eskuinaldetik Rioja jokatu du, ezkerraldetik Rebasek eta goian Samu Omoro Dion izan da golaren arduradun. Hasieran bi taldeak nahiko kamuts ikusi ditugu jokoaren alde guztietan. Batetik Reala jokoa proposatu nahian, Alabes ere hasieran ausart hasi da, lehen da biziko baloia atzetikan atera dute Gasteiztarrek, baina gerora ikusi dutenean Realaren presioa non zegoen, hor jadauko egin diote baloiaren jabetza horri eta luze jokatzen hasi dira, esaterako Riojaren eta Rebasen abiadura edo Samu Omoro Dionen potentzia bilatuz. Pixkanaka ordea Reala norgehiagokarekin egiten hasi da, baina behin ere ez, nabarmen edo, eta egia da Alabesek lehen aukera Alabesek izan duela. Jon Guridik hor izan du ez du jokaldia amaitu, azken unean Igor Zubeldia bikain gurutzatu zaiolako azkoitiarra, baina hortxe eduki du Guridik eta ia Reala pasa ditu hor apuru desente. Gerora ordea, pixkanaka txuri urdinak asentatzen joan dira, baina ez joko guztizonarekin, baina jada norgehiagokaren kontrolarekin egin dira. Alabesek jada ez zuen presioa hain aurrean egiten, lau biko sistemarekin egin du presioa. Kasu honetan Antonio Blanco eta Ander Gebara Jon Guridiren postua izango litzatekeen, horretan sartzen ziren Jon Guridik Samu Omoro Dionekin batera pixka bat txandakatuz goian presioa egiten zuen bitartean, baina horrek funtzionatzen ez zuela ikusita, Luis García Plazaren taldea pixka bat geixeago atzeratu da, eta hor Realari asko kostatu zaio, eta are gehiago kostatu zaio, 36. minutuan, Alex Remirok txartel gorria ikusi duenean. Norgehiagokan etzen gauza handirik gertatzen ari, baina Aranon Alabesen baloi luze bat, Rebas lasterka zioala, Remirok ez du ongi kalkulatu eta buruarekin eman beharrean, eskuarekin eman dio, moztu beharra zeukan kontraerasori, Rebas berta maitzen eta harkartzen bazuen jada baloia sareetara botako zuken, eta Alex Remirok ez du beste erremediorik izan eskuarekin ukitzea baino, eta benetan poz handia eman duen albiste bat gertatu da. Kasu honetan Unai Marrero Zubietako atezainaren debuta, Azpeitiarraren debuta, kopan jada bi norgehiagoka jokatuak ditu, bai Andratxen aurka eta baita beste norgehiagoka ere, baina gaurkoan ligan debut ofiziala izan du Anoetan
beretzat amestutako eguna, eta zalantzari gabe talde txuri urdinarentzat eta zubietarentzat oso albiste positiboa Unai Marrero bezalako gazte batek debuta egitea. Hor noski, Realaia da, Norgehiagokaren kontrola galdu du. Hemen aldatu behar ditugunak, batetik Marrero sartu behar dugu, eta bestetik Andres Silva kendu egin du Imanolek, eta honen bestez Reala 10ekin geratu da. Nola kokatu dira 10ekin txuri urdinak? Lehenik eta behin, bederatziaren erreferentzi hori kendu egin du Imanolek, eta Brais Mendez pixka bat aurreratzen zen ez Realaren erasoko jokaldietan, baina ja da Norgehiagokaren planteamentua erabat aldatu zaio Realari alde horretatik, batetik txuri urdinek askoz ere atzerago egin behar izan dutelako, berriz ere Alaves horren ondorioz proposatzen hasi da, baina alata guztiz ere arrisku handirik gabe, eta horrelaxe Usnako emaitzarekin amaitu da lehen zatia, zentzu guztiarekin, eta lehen zatia esan dugu lasai xamarra izan dela, bigarrena ordea ez da bat ere lasaia izan, batez ere epailearentzat. Hasieratik hasi dira ikamikak, istiluak eta asko berotu da Norgehiagoka, epaileak ere protagonismo nahi puntu hori bilatu du, berak ere, baina benetan ez dela atsegina izan bigarren zatiaren hasiera, eta hori Realari ez zitzaion bat ere komeni. Kontu Alavesek nahiko azkar egin ditu aldaketak, batetik Antonio Blanco kendu Carlos Vicentek debutaz ezan. Egia esan Antonio Blancoren gaurko Norgehiagoka gustatu zait, horre euskarri bikoitz horretan Ander Guevararekin Realaren erasoa eta zelai erditik aurrerako jokoa orokorrean ongi eten du, horrez gain baloiarekin ere ongi ikusi dugu, erasokor ausart eta Norgehiagoka ona sasoi batean Real Madriden aritutako jokalariarena, eta Carlos Vicentek egin du debuta, egia esan, jada bera atera denerako Alavesen planteamentuak, pixka bat utzi nau zur eta lur. Pentsatzen nuen behar bada Reala 10ekin geratu ondoren gehiago proposatuko zutela edo, baina ez da horrelakori gertatu, bazirudien berdinketa nahikoa zutela babazorroek, eta ez dute asko proposatu, egia esan, baloi gehiago zuen Realak, esango nuke nik behintzat. Baina, kontu, kontroleik ia gabe, joan da hortikan aurrera Norgehiagoka, Reala noski kontrolpean izan nahi zuen, 10ekin egonda saiatu dira txuri urdinak, baina kontu hor ez dute lortu, eta beste aldaketa Rebaix izan da, Kike Garzia atera du Rebaixen ordez, eta hemen lau-biko sistema ezarri du Luis García Plazak. Egia da, Samu Omorodion kalera joan izan balitz, ez litzatekela bat ere harritzekoa izango, izan ere txartel hori bat ikusi du, Atletico Madriletik utzita dagoen jokalariak, baina gerora epaileak bigarrena ez dio erakutsi Zueliari zapaldutako horretan, eta hor bai hanka sartu du epaileak. Gerora, 70. minutuan Guridik kendu du eta Benabide sartu. Guridik beste behin ere lan ikeragarria egin du, Fisiko handia duen jokalaria da, jada Realean erakutsi zuen, aritu zen sasoietan, Mirandesen ere sasoi oso ona egin zuen, eta Alavesen jada badaramazki pare bat urte, eta jada oso asentatuta Luis García Plazarentzat ezinbesteko pieza jokalaria Jon Guridi, eta benetan postekoa Jon Guridi ere horrelako mailan ikustea, bere ordez Benabidez atera da, jada Benabidez atera denerako lehen ere esan dugu, jada Alavesek beste planteamentu bat egin du, baloi gutxi eduki, Realari itxaron, kontraerasoan atera, hori izan da, eta hortxe egonda gakoa. Gerora, baita ere, Giuliano atera da, Giuliano 5 hilabete
min hartuta egon ondoren, Juliano Simeone zelairatu du Luis García Plazak eta beste albiste hon bat. Noski honek ere ez du ezer handitarako aukera izan. Eta 76. minutuan Mikel Merino Kander Guevara nabarmen zapaldu du eta Luis Riojak penaltian ez du utxik egin. Eta hor oso maldan gora ipini zaio norgehiagoka Realari eta Alavesi oso ongi ipini zaio. Izan ere, defentsan zeuden bezala horrela mantenduzkero nahiko azuketen babazorroek eta halaxe egin dute Realak jarraitzen zuen proposatzen aukerak ere izan ditu gerora Realak, nik uste Realak azken minutuetan 10ekin egin dituela minuturik onenak, Batetik Takekubok Langari eman dio, bestetik Sadikek ere beste aukera bat izan du, eta bai hor Realak, baina behar bada aldaketak ere berandu iritsi dira. 76. minutuan izan da Luis Riojaren gola, eta nik uste hor jada Imanolek ez zuen ezer galtzeko, 10ekin ari ziren, 11aren aurka galtzen, testu inguru zaiagorikan ipintzea oso zaila da, eta 86. minutuan atera ditu kasu honetan Barrenetxea eta Sadik, Oiartzabal eta Braisen ordez, Oiartzabalen gaurko partida behar bada bihotzarekin, kalitatearekin baino gehiago egin du, eta Brais beste behin ere parte hartzaile, baina Realaren distira falta horrek erasan egin dio Braisi ere, Brais ere ez da distiratsu aritu gaurkoan, horrek erasan dio, eta gero, Barrenetxeak eta Sadikek esango du pixka norgehiagoka aldatu dutela, norabide hori, fresko zeuden, Realari abiadura emateko ahalmena bazuten, eta, behintzat, 86. minutuan, 8 minutu luzatu ditu epaileak, Martin Zubimendik gola egin du, jokaldi landu baten ostean, zorte pixka batekin ere hor area barruan baloia harrapatu du eta Donostiarrak Uliakoak ez du barkatu 87. minutuan ere epaileak penalti bat adierazi du, baina etzen inondik inora penaltia, baina nik hemen eten txiki bat egin nahi nuke eta esan nahi nuke oso gutxitan, edo inoiz esango nuke, ausartuko naiz esatera, ez dutela epaileak penaltia interpretatu badu eta kontaktua baldin badago epailea barrera bidali. Beraz, hor, hemendikan aurrera erabaki edo irizpide hori aldatzen baldin badute oso ongi, baina orain artean egin ez baldin badute, aldatuko balute oso ongi. Baina, kasualitatez gaur gertatu da hori, eta epaileak arrazoiarekin, hor bien arteko borroka zen, Rafa Marin eta Oker Espaldimanago Takekubo ziren, baina kontu epaileak azkenerako penaltirik ez zegoela esan du, eta puntu batekin balio duen puntua Realarentzat Alavesen aurka, talde zail baten aurka, babazorroek euren kartak ongi jokatu dituzte, azken unean hor nik uste Luis García Plaza ere penetan izango dela, eta horixe, hurrengo norgehiagokan pentsatzen jada txuri urdinak, gainera Traore, Kubo eta Sadik badoaz, Asia eta Afrikako kopetara, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan agur.